Euskal Herriko akordio, gobernu akordio posible bati begira nik uste dut. Bai gatazkari zelan eusten zaion irtenbide integralari begira. Eta gero, egoera sozioekonomikoari zelan eusten zaion, nahiz eta horretarako Madrilen kontra egin, bi zerroiek argita garbi egon behar dira akordio batean. Orduan, ez dakidana da, momentu alduta, ze kompromiso klase hartu ditzaken alderdi sozialistak, hemengoak, edo Nafarrak, bueno, hemengoak, hauteskundeak hemengoak dira, eta ze kompromiso hartu ditzaken Eusko Alderdi Jeltzalea. Litekena da, euren arteko kompromisoak obestea eta bere garai batean egin zutena, eta eskerra zera ustea, ez baster, ze baster ez da inondik inora ere geratuko, ez? Baina bai gobernutik kanpo, ez daki. Bai ikasitakoa, ikasita argi dagoena da, orain baten batekin akordio batera edo heltzen bazara, nik uste du ja ez duela balio orain arte askotan akordio horietan konpromisoak zelan hartu diren. Segeroz dira bete askotan.